segun nola ziakitzen geran, ze bizi izan dugun, nola gauden, noske gure kulturarekin eta gure sentimentuekin ari gera, orduan objektibo ez dut uste. Baina honestidadez bai, gauzak ulertzen saiatu behar garela. Le Point, Le Monde, Espainiko Telebista eta ETB-rentzat lan egin ostean, Euskal Prentsako ohiko kolaboratzailea izateaz gain, egun France 3ko kazetari da Aiant Buten. Xedeako, Parisen dauzkat lagun asko, eta batzuk esan dieten, baina ez aiz enoatzen, ez aiz aspertzen, iparraldearen ez zazpi provintzian itzulia, ez bakarrikan iparraldearen itzuli osoa, egiten zait, ez zudala orainikaren ere egin, beti sortzen da zerbait berri. Hain territorio txikia izan da, departamentu erdia, nik betain ongi dakizun bezalaxe, oso aberatsa da, zera, kultura aldetik, politika aldetik, sozial aldetik. Hasi nintzen interesatzen bertako usaioetaz, maskaradak, pastoralak, ez zuen indeiarik ere, zer zen, ez zuen ongi konprinitzen, baina hasi nintzen emeki hasi nintzen konprinitzen hori guztia, eta sartu nintzen mundu honetan, eta gustukoa izan duen. Amak eta aizpek bai dakitela euskeraz. Baina gure familian azkenak ziren, zera. Eta nik betxatzen, jo, eta ni beste belaunaldikoa naiz, eta gurekin bukatzen da. Eta ez dakit, senditzen nuen, enezaki ongi espikatu hori, baina senditzen nuen huts ikaragarri bat, eta katea hutsiko zela, eta esan da, baina jo, kate begi bat, ez dakit, ni neuk ez dut forjatuko, baina zergaitik ez ikasi euskara hori etenik izan ez da dine. Diskurritze ikaragarria, ozera, euskal, zera idazleak bat zirela, poetak, eta maila handikoak, eta hola, eta deskubritzen genuen uniberso bat, mundu bat. Maite dudan herrian lan egiten dut, ogibidea dut maite dudana, euskaz egiten dut, frantsesez ere bai, eta gainat seme alabak hemen izan ditugu, euskaldunak. Ba ez dakit, bizi poza, benetan, amestu eta asmatu da.